beroa egiten du, ondartza librea udetzat baitu du. Bezkagarri freskoa ditu zagai, oso osko daleta maitia presionean bai. Izoztiak ere bai ditu zagai, txokolate bainia maitia eta fresa ere bai. Izozti barra du txokolatezkoa eta bezkagarri Thank you.
Atxere esan dio porroten unu, orain behia saltzea da gure iguru. Baina ez ezan gero gure behin gena, nire aitona baino zara babela. Milloi askoren jabe egin arte bera.
Bigarren txirrina dako buruko mila gozalduko dakago nire txatorani da gaua. Begiak ireki eta esnea ere txigorkiar eta etzi, eskolara gato zinderrak hartuta. Boli, arkatza, motxila, estutza eta luk hartu eta beratxea pan gutxu filen itxarten gaude. Etxera kolanei buruz hitz egiten eskeletan gora, hor dago klasea. Andere nire txarten gizartu hartuan, historia dugu buruan. Labantean bizitza batuk abitxarteko dakago hau mutxita. Bikain atera eta guaz ingerezera, guenez maiguka paratea. What is this? This is interesting play. What's happening? Making a life. I'm going to say, well, you guys said that I'm going to set three on the ring. Bai, okei, okei, markei, laure hogeita amabigarren horria, ikerketa berria, interesgarria. Erregela hartu, eskara neurtu. Kuadernan apuntat eta berria neurtu. Y de ti no han, y de
ateratzeko jan banana, egun da zanki magina. Ez zintu negatu gu metia,
kamisa ere. Besoak baldituzu, eta baita bianka. Begira zein ederra maitia, lagungu planta. Umerikoak gara, eta oso bizkorra. Hospitalera linda, dena du, dena posa.